irugarren astean, hemen hasiko garaia sartzen. Deskomposaketa landuko dugu, baina zenbaki handiagoekin, baina ber, erlazioak topatzea da, aguego esaten da nahi, barkatu ditzea gaitik. Honek ja badakizkite, 9 gehi bat dala 10, 8 gehi bi dala 10. Ordan bi 0, hau da beste 0 bagaitzen badiogu, hemen mere beste 0 gaituko diogu, ez? Orduan hori konprobatu alda, baina ja, base 10-eko materialarekin, ezta? 80 dauz hemen, eta hemen bat, eta olako xafla baten berdina dela, konprobatu alda. Ze gertatzen da horretarako, ba, hemen urrengo egunean ipini dut, ze karo, ez dakit zelan ze puntutan dauzen umeak, orduan, bueno, ikusi dut, 10-ekoaren lanketa be igual egin behar dela, ezta? 11, 12 zelan ipintzen dian regletekin, 20, 21, horre guztixak pixkat landu alda, margotu. Interesantia da baitxabe, 11 ikustia, 10 gehi bat bezala, baina be, bai, deskomoto baldala adibidez 5 gehi 6, edo 4 gehi 7, bai, ze beti normalian 10-ean gelditzen gata, ba, 11, 12, tolako zenbaki gixekin, ez dut esaten 20 pikuarekin, baina, bueno, 15, bai, interesantia izaten da. Eta ikusi, aber, erlazio honek betetzen dian. Bai? Hau da, nik hau da 10 gehi 1, 11. Horda nik ipintzen bot, 100 gehi 10, 110. Bai? Adibidez. Bale, jarraitzen dugu bikoitzekin. Landuko dugu berriro bikoitzak, zergaitik urrengo gunean egin behar dugulako bikoitzez perfektuak, baina orain esalduko doztuet, bai? Eta baita de, bikoitza lantzen dugun momentuan, base erlazio dagoen bikoitza eta erdiaren artean, ezta? Erdia. Bai? 8ren erdia zenbat izango da. Erdi txiki baitzen badugu. Ba, 4. Bai? Bale, ez perfektuak. Honek asko landu bia dia. Ipini dut hemen 18. Egunian bakarrik, baina 18 eta 19 xan itxeko bebai eta txeko lan moduan, bialduko neban hau. 8-7 itxera banoia, goitxik borobildu aldot edo betik borobildu aldot. Bikoitzak dakizki dalako. Bai? Espadazkizkit, ba, ikasteko momentua da aurreko gunean edo aurrekoan edo aurrekoan. Bai? Eta gero, konstiente izan behar dira hemen 8ra heltzeko ba, bat gehitu behar dutela orduan. Bat kendu biotela eta hemen, bai? Bale. Hori ondo-ondo landu eta 7 gehi 1, 8 dala edo, bai? Bueno. Eta gero hemen detektibearen egingo dugu azkenen gunean, izango dala olakotxe, 10ken bat kenketakin hasiko gara, bere atzi baldin bada, ba, 0ak ipinitxea berberdina betetzen den, bai? Hemen olan inbiarrian, hartuko dugu, bueno, hartu aldugu, eh? Hartuko dugu regleta bat, amarrari kendu behar dutzagu bat. Zatitxo aukentzen behar dutzagu, ze zati gelditzen da, eta beraiekin behar dutena da konparatu. Eta gelditzen da zatia, zer regleta dan. Hori da, kenketa egitea. Edo osagarriak, bai?
Hirugarren astean, hemen hasiko garaia sartzen. Deskonposaketa landuko dugu, baina zenbaki handiagoekin. Baina, ber, erlazioak topatzea da. Aguego esaten da nahi, barkatu ditzea gaitik. Honegia badakizkite, 9 gehi bat dala 10. 8 gehi 2 dala 10. Ordan bi zero. Hau da, beste zero bagaitzen badiogu, hemen mere beste zero gaituko diogu. Ez? Orduan hori konprobatu alda, baina ja, base amarreko materialarekin, ez da? 80 dauz hemen, eta hemen bat, eta olako xafla baten berdina dala, konprobatu alda. Zer gertatzen da, horretarako, ba, hemen urrengo egunean ipini dut, ze karo, ez dakit, zelan ze puntutan dauzen umeak, orduan, bueno, ikusi dut, amarrekoaren lanketa be igual egin behar dala, ez da? 11, 12 zelan ipintzen dian regletekin, 20, 21, horre guztixak pixkat landu alda, margotu. Interesantia da baitxa be, 11 ikustia, 10 gehi bat bezala, baina be, bai, deskomoto aldala adibidez 5 gehi 6, edo 4 gehi 7, bai, ze beti normalian 10 gelditzen gata, ba, 11, 12, tolako zenbaki gixekin ez dut esaten 20 pikuarekin, baina, bueno, 15, bai, interesantia izaten da. Eta ikusi, aber, erlazio honek betetzen dian. Bai? Hau da, nik hau da 10 gehi bat, 11. Orda nik ipintzen bot, 100 gehi 10, 110. Bai? Adibidez. Bale, jarraitzen dugu bikoitzekin. Landuko dugu berriro bikoitzak, zergaitik urrengo gunean egin behar dugulako bikoitzez perfektuak, baina orain esalduko doztuet, bai? Eta baita de, bikoitza lantzen dugun momentuan, ba zer lazio dagoen bikoitza eta ardiaren artean, ezta? Ardia. Bai? 8ren erdia zenbat izango da. Erdi txike baitzen badugu. Ba, 4. Bai? Bale, ez perfektuak. Honek asko landu bia dia. Ipini dut hemen, 18. egunian bakarrik, baina 18 eta 19 izan itxeko bebai, eta txeko lan moduan, bialduko neban hau. 8-7 itxera banoia, goitxik borobildu aldot edo betik borobildu aldot. Bikoitzak dakizki dalako. Bai? Espadazkizkit, ba, ikasteko momentua da aurreko gunean edo aurrekoan edo aurrekoan. Bai? Eta gero, konstiente izan behar dira hemen 8ra heltzeko ba, bat gehitu behar dutela, orduan bat kendu biotela eta hemen, bai? Bale. Hori ondo-ondo landu eta 7 gehi bat 8 dala edo, bai? Bueno. Eta gero hemen detektibearen egingo dugu azken egunean izango dala olakotxe amarken bat kenketakin hasiko gara. Bere atzi baldin bada, ba, zeruak ipinitxea berberdina betetzen dan. Bai? Hemen holan inbiarrian hartuko dugu, bueno, hartu aldugu, eh? Hartuko dugu regleta bat. Amarrari kendu behar dutzagu bat. Zatitxo aukentzen badotzagu, ze zati gelditzen da, eta beraiekin behar dutena da konparatu. Ezta gelditzen da zatia, zer regleta dan, hori da, kenketa egitea, edo osagarriak, bai?